Ikusentzuleo, eguerdi honek guztioi. Hemendik gutxira aurtengo lauko finala hartuko duen pabilloira egin behar dugu, Marilgo Kirol Jauregira edo Barkal Claise Center pabilloiran justu ere, eta han Dominion Bilbao Basketek partida eta erronka handia izango du espairik gabe Real Madriden kantxan jokatuta. Madrilek oraindik espaidu partidari galdu etxean aurtengo Endesa Liga honetan. Egia esan 30. jardunaldia benetan beltz hasi da euskal taldei dagokionez. Atzo bai Gipuzkoa Basketek eta baita Laboral Kutxa Baskoniak etxetik kanpora galdu ostean, gaur genion bezala, Dominion Bilbao Basketek partida zaila Madrilen, izan ere moralezko ziztada ikaragarri hartu dute Pablo Lasorenek helburua beteta aste barruan, FS kanpoan utzi eta 3. urtez jarraian Euroligako lauko finalera eginda, eta erdi ospakizunetan murgilduta egongote den Real Madrid. Ez zait iruditzen, Josean Aldalo, eguerdion. Eguerdion, itorriko, teku zentzule guzti. Izan ere atzo beste ustekabeko bat ere gontzan Endesa Ligan, Unikajak galdu gintzuen Sevillan, eta horrek zesan nahi du Real Madridek gau irabazi ezkero berriro lidertza eskuratuko duela Endesa Ligan. Hori batetik, eta Dominion Bilbao Basketen bestalde, berotzarik eta ez ditu egin Axel Herbelek, badakizute Sito Alonsok orain dela 2 egun perentxan aretoan botatakoa, ez zuen gauza askorik hitz egin nahi, fisiko aldetik joklariak dauden egoeraz, eta garbi dago zergatik. Entrenatu gabe aste barruan 3 joklari gutxienez, eta hietako bat kanpoan utzi behar izan du minez jota dabilelako kasunetan Axel Herbel. Beraz, zailtasun alendik handia balin bazen, pentsa egoera horrek zer behartuko duen Bilbao Basket gaur kantxa honetan egitea. Sekulako balentria irabazi nahi balin badu. Bai, hala ere ikusita nola dijoan jardunaldia, badirudi, ez? Ustegabeak izaten ari dira, eta, bueno, zergatik ez pentsa, ez? Hala ere esan duzu, ez dagoela Herbel jokatzeko moduan, astean zehar zailtasun izugarriak entrenatzeko, badirudi justu xamari izten ari dela, ez? Dominion Bilbao Basket denboraldien bukaerara, eta, bueno, ikusteke beste aldean nola dauden. Eta Real Madriden bostekoan, behin paus hori eman eta gero, gaur Pablo Laso gorde egin ditu joklari batzu, izate baterako, Campuzzo Argentinarra hasierako bostekoan ipini du. 10 joklari baino ez ditu jokatzeko moduan, behintzat jantzi da bai, hor agertzen da Axel Herbelen izena, baina genion bezala berotzarik eta ez du egin, haren arrasturik ez du ikusi, eta ez da egite aulkian eserita ikusiko dugu laizter. 10 joklari ditu Sito Alonsok eta 2 gehiago Pablo Laso. Besteak beste talde luzea duelako. Epaiak hortxe begibistan, artea izango da nagusia. 3 bider irabazitakoa da Madrilen Bilbao Basket, orain urrena duela 3 urte, 2012ko otsailean, eta egia esan, 2. eta 4. aurrez aurre ikusiko ditugu, baina bata eta bestean egoera oso bestelakoa da. Real Madridek 3 garaipen jarraian daramatzalako, hor da Euroligan emandako pausua, eta Dominion Bilbao Basketek berriz, azkeneko 3 partidak galdu egin ditu, eta gainera ematen du erregaia falta duela, eta Sito Alonsok berak esan berri du, hain zuzen ere partio erabili nahi duela euren buruari begiratzeko. Orduan ikusiko dugu, ez? Nolako partida eskaintzen duen Dominion Bilbao Basketek, egia da. Real Madrilek helburua beteta daukala aste hontan, ez? Sailkapena lortu ondoren lauko finaletara Euroligari begira, eta konfiantzaz josita etorriko dira, ez? Egia da, errotazioak egiteko aukera bikaina daukala Pablo Lasok, eta pentsatzen dut gaur minutu asko banatuko dituela aulkitikan entrenatzaile gasteiztarrak. Josean, aste honeta ez, baina aurreko astean Euroligako 2 partidei jokatu zirenean, pabelloaren itxura beste batzen, Noski bai ez. Eta honekin izan barrokatera berean, euriari duela Madrilen, maratoia ere badagola hor nun baiten, eta jendea hurbiltzeko traba askorekin ari da topatzen. Bostekoak ikusi ditugu, Arteaga epaile nagusia genion bezala hortxe prest, orain eguardian 3 partida izango dira Endesa Ligako 30. jardunaldi honetan, eta gero arratsaldean pabelloi honetan bertan Estudiantesek Obradoiro hartuko du. Atzo 4 partida jokatu ziren, eta guztietan ezaugarri bat, etxeko taldek irabazi egin zuten. Hau behin eta berriz errepikatzen ari gara. Azken txanpa honetan, kanpoan irabaztea geroz eta zailagoa dirudi. Bai, badirudi ez, etxeko taldeak sendotasun izugarria erakusten dutela, ez, bere kantxan, eta atzo hori gertatu zen, ez, kantxa guztietan, eta ez hori bakarrik, badirudi playoffari begira ari dela, ez, goian salkatutako taldeak eta bekaldekoak estuezunakin aurrera ateratzen dituzte bere partida. Bestalde, minutuak ea nola banatzen dituen, banatzeri balin badauzka Sito Alonsok, izan ere minutu
zama handia daramate beste Mumbruk eta Kolome. Kolom da zuzen ere, orain bosteko hauetan agertzen den joklari bakarra finkoa denboraldi hasidenetik. 30. jardunaldia balin badaude, Kolon izan da bostekoan gehien agertu den joklaria, 26 bider hain zuzen ere, eta hain justu ere Marko Todorovitzekin batera. Gaur Todorovic ez dago, ze hau ere arazo fisikoa CJ dabil, Lataus Williams dabil bezala xe, baina Williams hortxe da hasieran. Lehendabiziko bi erasoetan ekale eta hor balio du, naiz eta Williamsen baloia harrapatu izan duen, baina Reyesen baloia lehendik ere taula joa zuen. Eta Reyesen gainean esan beharra dago, da honeko gaurko partida honekin. Endesa ligan edo ACB-ren aroan partida gehien jokatu duen 6. joklaria bihurtu dela da honeko Lasori aurre hartuz. 026 partida. Oa indikan badirudi, neko soka luzea daukala, jarraitzeko partida jokatzen. Hor batzukan aukera handia Kino Kolomek, dieta hutsa aurreatu da Real Madrid da honeko. Rudi Fernandez baloia kendu nahi zione Mumbruri keinua egin, baina hor hobeto kokatuta ikusi du Latavius Williams eta taula azpian estarbilekoak gelditzea ezinezkoa gertatu zaio Real Madriden defentsari. 2-2 markagailuan. Erritmoa inpintzen badu Real Madridek, ikusi beharko dugu Dominion Bilbao Basketen erantzuna zein den. Falta jaso du Reyesek. Ragi ere bostekoan alabearrez. Bai, ez da ohikoa bostekoa ikustea hasieratikan, Dominion Bilbao Basketek normalean ez ditu azten partidak, Groagi eta Latavius Williamsekin. Baina aipatu dezuna, Herbel, Marko Todorovic nola dauden ikusita, ezinbestekoa ikusiko zuen Sito Alonso. Talento handia dago Real Madriden eta lehendabiziko bi partidatan Euroligan esate baterako, baita hirugarrenen ere, hor egontzen Suarekin jolasean eta gero agertu ziren agertu beharrekoak. Eta honekin zesan nahi dut, partidu petrala jokatuta ere Real Madrid beti dela kezkatzeko taldea. Bai, hala ere, kanporaketa hortan beti erakusten zuen Real Madridek nagusitasun gehiago zeukala. Asko sufritu du minutu batzuetan, baino bigarren zatian beti izan da, erabaki horra jokalarien kalitatea. Hori Euroligan eta ligan ere antzekoa zerbait gertatzen ari da, eta agian arrazioa dauka, jokalariek ez dute gehiegi errenai, euren indarrak, jakitun aurrean dagoena baino gehiago direla, hori gero ere erakutsi behar da ala ere. Rudi Fernandezek 4-2 ipini du, behineko markagailua, Kolom. Mumbruri eman, kanpatzuen aurrean sarrera egin du, baina gero pasean kale egin, Jule garrapatu eta orain kale berriz kanpatzo, Bertans. Zeiko bosteko ipini du Sito Alonso, genien bezala alabearrez gaur, Mumbru. Bere talde hoiaren aurka beste behin, Kolon, oraingoan, hau ere irten eginda. Aurreko baina argiago zen, jaurtik eta hau. Reyes. Horagire markaketa hasieratik, Bertansen laguntza, baloia ostekotan egonda letoniarra. Jul, Reyes, baloia bera eta hor behin sartu ezkero, beti ere problemak eraduzten ditu, ekartzen ditu Kordobakoak. Bai, orain arte 4-2 markagailuan, ez askorik ikusteko aukera ez dugu izan orain arte, baino badirudi hobeto ari dela lantzen bere sistemak Real Madrid orain arte, eta beste aldean nahi dute taldekideek aurkitu Mumbruren jokoa, baino Rudi Fernandez dauka gainean, ez da oso jokalari gogorra defentsan, baino Mumbru baino arinagoa eta azkarra bai. Azkarra. Adimentsua, momentu batzuetan oso ondo irakurtzen du, saskibaloia, eta Mumbruk ez du aurkitzen, aukera beso armatzen. Bueno, eta Rudiren gainean esan beharra dago, behin lesionatuta egon eta gero, zalantzartean sartu zen lehendabiziko bi partidatan finale laurdenetan, baina hirugarretik aurrera ikusi zan berriz ere bere onera etorri dela, eta gaur bostekoan balin badago, horrek esan nahi du Laso kontu ikusten duela. Bai, seguru bai. Eta beti ere Mumbru eta Rudiren arteko lehia politia gertatzen dira, baina Mumbru ere minutu asko hartzen ari da, zama handia darama eta bere portzentaia jetxe egin dira. Kanpatzo, baloia utzi baino ez du egin, izan ere kontraso argia zeukan Real Madridek 8-2, defentsan apur bat estutzen duenen Real Madridek, etorriko zaizkio arazoak dominioni, hemen ikusi den moduan. Bai, Real Madrideko antolatzailea izateak behartzen du bizarra izatea. Kolom, Mumbru, azke dago hor, ea ba, haure labur, ezinan dabil kanpotik Dominion Bilbao Basket, barrua nahikoa lan dauka Latavius Williamsek, Aionen aurrean, eta arestian ikusiko zenuten,
Real Madriden badagola beste aurpegi berri bat gaur behintzat, Burusiz sendatu delako eta Megriren ordez. Alta eman dio Pablo Lasok greziarrari. Jul, gelditu, kanpatze hori eman. Rudik ere lasaitasuna eskatu du, markagailu alde daukalako Real Madridek, kanpatzo, hor erotuta eta pausa egin ditu, bai, urratsa dira. Garbia. Williams etorri denean, hor, ikusi du zuzendu berrian eta behar baino pausu bat gehiago eman du. Gainean zegoelako eta hala ere ikusten ari gara zenbat ari den sufritzen Dominio Milu basket, ez? Puntua pilatzeko orduan, sistemak ezin landuz, eta 2 puntu bakarrik daramatza orain arte. Jokaldi horretan nagusi den Sergio Rodríguez falta zuen Real Madridegor, ze hori bai gelditu pauso eman gabe gelditzen daki Tenerifekoak eta kanpatzo galdiz ez. Kolon, Aion irten da, kanpora ondo zabaldu, Dejan Todorovic dauneko kantxan, gazteak ere ez. Lautik 0 dama Bilbao Basketek orain arte, Dominionek, 8-2, Jul. Baloia Reyesi, elgaur hemen handia dute ondo Dejan ekatzetik, Bertans, kontrarazoa lehen aldiz eta orain ezin paseo iritsi, Aionen orpoan jo baitu pase horrek. Ezer gutxi, erakusten ari da orain arte, ez? Kanpokaldetikan zailtasunak ditu. Dominio Bilbao Basketek aurkitzeko nahi duen jokoa eta barrukaldean Latavius Williams bakarrik ikusten dugu, ez? Horrek ere, zailtasun izugarriak sortzen dizkio pibotari. Ondo egin du kanpora ateraz baloi hori Williamsek eta batzen garaia alako batean etorri da lehenengo hirukoa 5. aleginean, Zenek eta Bertansek, 8-5. Eta Williamsek oso ondor, batetik baloia jaso du, ikusi du zeukala nora jo, eta honen zen baloia kanpora ateratzea. 5. minutura bidean, 3 puntu goiti da Real Madrid. Rudiren bila kanpatzo eta hor trabatuta geratu da Dejan Todorovic, Aionen blokeoaren aurrean, falta beraz gaztearena. Eta Burusiz, kantxara aspaldiko partez. Hori da armamentua. Real Madridek daukana gaur egun. Bai, lehen aipatu zu, ez? Aukera badaukala Lasok hor barrukaldean aldaketak egiteko eta baliatzeko, ez? Marko Todorovic ere kantxara. Albiste ona, ez? Ikusita orain arte nolako zailtasunak izan dituen barrukaldean Dominio Bilbao Basketek. Egia esan, astea oso petrala joan da, Entrenatzeko zailtasun handiak, naiz eta Rouli fitxatu behar izan duen horretarako propio Dominio Bilbao Basketek entrenaldita laguntzeko. Beraz, pentsa nola izan daiteken entrenatzaile baten ikuspuntutik, aste barrua. Bai, erritmoa mantentzeko ere zailtasun izugarriak, fisiko atletikan aipatu dugu oso justu iristen ari dela, ez? Egia da, 6 jokalariak erabilituela askotan Zito Alonsok minutu asko jokatu ondoren horrelako lesioak eta nekea sortzen dira, badakigu. Hemen ikusten egaren bitaldeaun artean, denboraldiaren planifikazioa oso bestelakoa izan da. Real Madridek ezpaitu iazko tankeran jokatu orain arte, badakilago gerora zer etorriko den, eta Dominio Bilbao Basketek berriz, lehenengo txampa ikaragarria egin du, hori inork ez dio kenduko, eta ikuspuntu on batetik begiratuta gauzak, 18 garaipen. Hori Zenek pentsatuko zuen udaran, inork ez. Beraz, bakoitzari berea. Bai, noski baiet, nire ikuspuntutikan orain arte Dominio Bilbao Basketen denboraldia harrigarria izan da, ez? Eta zoragarria. Oraindikan hor goikaldean kokatuta dago eta, hala ere, guztiok nahi dugu, ez? Gehiago eskaintzea, baino askotan zer den nahia eta zer errealitatea, begibistan ikusteko aukera dugu. Burua gauza bat eskatzen du, bihotza beste bat, eta realidadea oso bestelakoa da. Kolonek ezin ez bat, ez bila hortik eta libre sartu. Sergio Rodríguez dagoeneko kantxean. Burusiz posteatzen, horrez dauka aukerarik, Marko Todorovicen defentsaren aurrean eta Felipe Reyes baloi hartzen duen bakoitzeko etekina beti. Saskirak eta espadator, falta. Bai, hor aurrea harrapatzeko aukera izan du, ez? Eta hor Felipe Reyesek nagusitasuna erakusten badu, oso ondo mugitzen da, oso ondo babesten du, oso jokalari zabala da, indartsua. Eta begira, ez? Nola mugitzen den. Oraingoz ematen du Real Madridek zapalgailua gehiegi astindu gabe kontrolpean duela partida eta saiatzen ari dena berriz Dominio Bilbao Basketa. Bai. Eta pentsatzen dut Real Madridek horrela eramango duela partida, ez? Gehiegi estutu gabe, aukera baldin badauka, ez? Erregai gutxirekin partida aurreatzeko aukera izaten badu,
horrela joango da. Gero beste kontu bat izango da Dominio Bilbao-Basketek ze aukerak eta nolako instituzionak jartzen dizkion, baina hasieratikan ez dirudi, ez? Suerte gehiegirik daukala talde betza. Kanpoko jaurtiketaren bila ari ziren hor, behin eta berriro, Raul López, Dejan Todorovic, eta azkenean falta ondo behartu du Bikekoak. 9-5 markagailuan, Borusisek irten behar izan du eta amoan erori da, greziarra. Atzo pare bat ustekabeko izan ziren eta hirugarrena etzen iritsi Sakicek etzulako asmatu hiruko marratik. Ea gaur beste bat ikusteri daukagun bizi-bizian. Deian, honek Rauli utzi, jaurti berala beharrez, ez, denbora gainan zegoelako. Gaur errebotearen kexu, zegoelako inor prest horretarako, hain denbora gutxi falta. Beste baina gertu da Felipe Reyes eta imana dauka beti ere eskuartean Andaluziarra. Kordobako pivotak alegia, 11-5. Hori ez dirudi erregaia agortuko zaionik. 35 urterekin badakizute beste 2 urte berritu duela Real Madridekin. Labur horre Mumbruk normalean gauzatu beharreko jokaldia zuen eta hori dudarik gabe gertatzen ari zaionaren seinale txarra da. Atera arazorik gabe Burusiz, bigarren aukera Real Madrid emanez gero, jai, Utxartea eskatu beharrean, Sito Alonso ze nahi gabe, saiatuaren Bilbao Basket, Dominio Bilbao Basket, Real Madrid dauneko aldea lortu du markagailuan, jokaldi honetan Burusizek saskia txikituta. Bien, ahora. 13-5 aurreatu da Real Madrid dauneko markagailuan, Sito Alonsoren Utxartea. Jokoan beste partida bat Leicester izango dugu, bate hasi berria Murtzian eta Murtziak aukera galanta dauka sailkapenean gora egiteko Andorrari irabaziz Geroetxean, eta Geroxeago hasiko da Zaragozan, Kai eta Barsaren artean, ikusi behar Bartzelonaren erantzuna zein den. Belarrotok hori jasota gero Europan. Raul Lópezek baloia barruan, espada lagundu egin du baloi hori sartzen Latavius Williamsek, baina da honek uste dut eman inmartzaiola Rauli, ez? Bai, nik uste dut barroa zijoala, ala ere, ez dago gaizki ez, Williamsek egindakoa. Baina albiste hoberena da, momentu enten Williams eta Todorovic batean ikustea. Bai. Eta, Raul Lópezek badirudi, ez, zuzenketa hobeagoa egiten ari dela momentu enten Kino Kolone baino. Dena den Pablo Lasok ere jarri ditulako bere bigizone indartsuak hor taula azpian. Seinalea galdu egin dugu, Marildi datorren seinalea, ea berreskuratzeri daukagun Leicester, ze horrela ez gora zinora. Beltz geratu zegu dena. Hortxe da. Eskuratu egin du. Jabetza Bilbao Basketen defentsak, 13-7, Raul López inguratuta ondo ikusi du bestaldean Dejan Todorovic, ez da usartu orain. Gainera etorri zaio Rudi Fernández. Ondo barrura, baina Slaughterrekin kontuz, Slaughterrek ere erakutsi nahi dio Pablo Lasori minutua badauzkala talde honetan, eta hor saiakera oso ondo egin du. Jul, honi zintzaio distantzia minimo eman. Ez, erasoan pase oso txarra zen, oso erreza irakurtzen, eta hor Slaughterrek arazo gutxi izan ditu, baloi hori mozteko, eta ez hori bakarrik, kontraerasoan eta transizioan oso ondo jokatu du Real Madrid. Andiusic, Julen falta. Keinua batera egin eta gero bestaldera jo duenean, Jul erori da amurretan. Bigarrena du, beraz, Laso galdatu egingo du Sergio Jul. Karol kantxara. Haure espabilatzen hasia da, Bai, oso jokalari arriskutsua bihurtzen da eta batzutan ez da azaltzen partidan, baino noiz behinka momentu hon bat harrapatzen badu badakigu, ez? Jarraian 10-11 puntu egiteko kapaz dela eta horrek ematen dio aukera, ez? Defentsak irekitzeko. Falta leloa egin du orain Sergio Rodríguez, baina Bilbao Basketek eskertuko du dudarik gabe. Andiusic. Aldaketa hauekin bizitzen hasten den Dominion Bilbao Basket. Lastima gero Andiusicen sarrera ona zen eta bitan gertatu zaio dagoeneko talde bilbotarari, Bat Mumbrurekin, azkena berriz Andiusicekin, Slaughter. Honek Rodríguez utzi. Agintzen ari da bien bitartean Rudi Fernández.
Mallorcarrak jaurti, gezurra irudi daukan talentua hori bukatu de moduan bukatzeko. Ark eskatu du jokaldia, lehenengo sistema ez da irten eta hartara esan du irten bidean eronek aurkitu beharko dut. Bai, bertaz gainean zegoen, baina nola defenditu hori, ez? Atzera pauso bat, eman ondoren oso zaila da iristea punteak eta hori egitea. Williamsek berriz ere kale hor, Real Madrid aukera ematea da, 18 eta 7 puntuak pilatzeko zailtasun handia dauka Dominio Bilbao Basketek eta aldiz Real Madrid etzaio bat ere kostatzen. 20 eta 7. Raúl. Aldapan gora jarri zaio norgehiagoka Dominio Bilbao Basketi, Dejan Todorovic, Williamsi, Borusisen markaketa dauka. Mozketa Raulek egin, keinua ederra, lastima gero beste behin, eta ez ateratzen ez denean jokaldiak ondo eginda, ez da egitzeren seinale den, Josean. Nagusitasun izugarria erakusten ari da Real Madrid, ez? Kanpokaldetikan ari dira saiatzen, Bilbao Basketeko jokalariak, oain zerbait orekatzen, biko jauzik eta hoiek, baina hala ere, barrukaldean, bi saskerak eta bakarrik lortu ditu egitea orain arte Dominio Bilbao Basketeko. Hiruko bakarra dauka partida honek eta hori Dominionek lortu du. Dagoeneko 8 jaurtik eta egin dute kanpotik Sito Alonsorenek. Bakarra gozatzeko. Real Madrid berriz 3 eta bat sartu du. Julek hain justu ere. Eta ikusita partida nola ipini den, ez dute zaion luze xamarra egingo talde bilbotarrari. Ikusteke dago oraindik, ez? Hala ere ikusita nolako sensazioa banatzen ditu Real Madridek nagusitasun izugarria erakusten du, ez? Zerrendarea alakoa dauka. Oso azkar jokatzeko aukera dauka orain arte eta badirudi, ez? Nahi bezala ari dela jokatzen talde zuria. Aurreko astean, edo aste barruan, 3. partida irabazi nahi zuten bagiuzatik, urrengo gunean nahi zutelako Real Madrilen futboleko partida ikusi Bernabéun bertan. Hori zitzaien gertatu eta hartara esan zuten, laugarren irabazi beharko duela berrez. Kantxa honetan gogoan izan, denboraldi osoan talde batek baino ez duela irabazi. Kazango Unixek, gainetiko bisitari guztiak eskutsik irten dira. Lehenengo laurden amaitu da Marilgo Kirol Jauregian eta markagailuan nagusi dugu Real Madrid. Miribilan Gipuzko Basketen aurkako derbia irabazi ez geroztik, sensazioak eta emaitzak txarrak izan dira Dominio Bilbao Basketentzat. Hor daukala ere 18 garaipeneko motxila ondo gordeta eta okerrena zera da. Berriz ere azkeneko txanpa honetan egutegia benetan zaila duela. Eta hasteko gaurko neurketa honetan gertatzen ari dena lehenengo laurdena jokatuta gero, sensazioak ere ez dira onak. Momentuetan aurkari guztiak goikaldean daudenak dira, ez? Eta ikusita ze egoera justuan iristen den Dominio Bilbao Basket, badirudi aukera gutxiekin iristen dela, ez? Agian etxeko partidatan zerbait gehiago eskaintzeko aukera izango du, espero ezagun hori gertatzea, baino ikusita nolako partida daukan eta nolako aukaria gaur aurrez aurre, ez dirudi, ez? Gaurko partida irabazteko aukera gehiegirik izango duen, hala ere, sensazio onak berreskuratzen baditu eta talde moduan ondo jokatzen badu, areta hobeto, ez? Baino eta 7 puntu etxetik kanpo lehenengo 10 minutuetan eta gehiegi ez dutu gabe, esango nuke Real Madrilen defentsak, ez dakit, ez? Ezer onik ez du erakusten. Atzeraka pasea, Eslauterri 3 puntu daramatza Tairis Bertansek, 3ko marratik sartu dako bigarren alegina, eta Latavius Williamsek beste 4 puntuak. Real Madriden kantxan horrela urrutira ez da iritsiko Dominio Bilbao Basket, baina genion bezala eta emanaldiaren hasieran aipatu dugu. Sito Alonso botatako hitza, geure buruari begiratu behar diogu. Hori da, Sitori kezkatzen zaion gauza bakarra, ikusita nola dabilen taldea eta ze arazo etorri zaizkio entenatzerako garaian. Ze hori guztia kontutan hartu behar da. Bai, eta ados nago beharekin, ikusita nola dagoen taldea. Momentu enten emaitzari begira nik uste ez duela egon behar Dominio Bilbao Basketek. Nagusitasun izugarria doka Real Madridek, beste erabateko taldea da, momentu berenean iristen da. Pentsa, Karrol ere txapela jartzen, hori bai dela ezoiko ikus pegia. 9. puntua, Dominionen
Taulatxo horretara, Matxiulis kantxan da, Buruzizen bila, hortxe da greziarra, deian Marko Todoroviczekin. Besoak ondo utzi ditu goian eta urratsak egin arazi dizkio. Ondo berriro Marko Todorovitzen defentsa, bigarrenez, baloia eskuratu duelako Montenegrokoak. Naiz eta sasoiko ez dagoen, aramatzarako pare bat aste arazoekin. Kolon, ederra jokaldia. Ona pasea, bai. Kosta zaio, lehenengo asistentzia banatzea. Bai, Munbruren lehenengo 2 puntuak izan dira. Eta barrutik, orain arte zaitasun asko izan ditu, puntuak lortzeko. Baina, bueno, badirudi ez, abia da hortan aukera izan duela, jarraipen hortan baloia jasotzeko. Sergio Rodríguez berriz ere Buruziz baloi eske, hortxe da pasea, Marko Todorovitzen markaketa. Eta ez da egin, Sergio Rodríguez ezatik ez duen hortik eta egin, ez duen espero Buruzizek baloia itzultzea, faltar Sergio Rodríguezek. Bai, Buruziz buelta erdia ematea zijoan, ez, errebotearen bila. Eta hor ez dakit eskuzabala izan den edo, baino, akatz nabarmena egin du Sergio Rodríguez. Lehen egin duen faltarekin eta honagin, hau relajatu xamar dabil, Bai, eta ikusita nola dagoen markagailua badirudi nahiko garbi daukatela, ez, nola erabili faltak eta, bueno, gaur badirudi jokalari guztiak Real Madriden aukera izango dutela, ez, minutuak jokatzeko. Erreboterik ez zegoen hor. Rodríguez agintzen. Karol irtengo da, hortxe da pasea. Matxiulis, bertaz baino sendoago. Eta errebote azkenik, lurrean dagoen Markoren falta dirazi du García Ortizek. Buruzizen armairu itxuragatik izango den, ze Buruzizen falta ere bazegoen hor, Nik uste erasoan zela. Bai, Buruzizen falta. Zein behar du Marko gor? Gehiago izan da, Todorovitzena baino. Horregatik beak ere zuen uste, bere falta izango zenik. Buruzizek bultza diolako garbi eta nabarmen. Biak ari ziren heltzen alkarri. Kiloan egonda hor aldaketa. Eta hartara jo dute epaiek. Sartu ala, txapu nozio niren aurreneko 2 puntua dira, 27 eta 11. Eta falta Karolek ez ote dio egin bertan zi, ze ez du ikusteko aukerik izan, hemen da errepikaldia, bai, hortxe da. Bertan ze vertikalen ari den bakarra. Saskia bira, 1 euro. Jaurtik eta libreak izango ditu 3 puntu orain arte, 6,75 marratik eta 4 metro eta 60 zentimetrotik lehendabiziko puntu horixe. Bertan zere, denbora honetan geldi egon behar izan du. Gogoratuko zaretenez. Eta gaur talde laburra 10 baliabide. Eta asko ez dago topera. Zoritxarrez, Rodríguez. Kanpo irten da Karol, ondo markatuta zeukan Munbru, paserik beraz ez. Eta Txatxoren jarraipen horretan baloia ikutu du bertan ze. Bai, atzetikan, beha falta eske dago momentu enta, baina nik uste nahiko garbi. Garbi izan da. Sergio Rodríguez da Kolon. 4 segunduren falta Jaurtik eta ezin errebotea itxi, Errebotean ere badago aldea, haundia gainera, bikoiztuta darama. Errebotea Real Madridek. Arlo guztietan ari da bazten, okerrena dominion bilu azketen porcentaiak, orain arte, 11-tik bakarra sartu 3 marratikan. Eta 4 Jaurtik eta 12tikan, bikoetan eta hor bai zeitasun izugarri dituela, Real Madriden auka zenbaki arruntak lortzeko. Eta badago beste eta etxo bat kontra, ze Gipuzkoa Basketen aurka lortutako azkeneko garaipenaz geroztik, batez beste 87 puntu hartu ditu, hau da, hartzen dituena baino 10 puntu gehiago partidako, eta hor 87 puntu hartuta, bakizu noraz bazen, ez? Bai, baina ondo defenditzeko 6 puntu ona behar duzu. Hori da, eta hori espaldi badago ezin duzu, ez prestatu, ez entrenatu, ez saio berezik egin,
eta gero partidan ere nola moldatu, ez baldin bazu ondo lantzen, orduan fisiko atletikan asko nabaritzen da, defensako lan hortan. Tamairu 14 gizonekin aldaketak egin, joklariren bate fresko izateko aukera du Pablo Laso, bereziki taulaz bian eta gainera norberaren gozea ere sortzearazten du. Berez ere hor aldaketa egonda defentsan, Real Madrilekoak ez dira ondo komunikatu eta berriro etekina lortu du Marko Todorovicek. Bai, eta Kino Kolon oso ondo, beak ere ikusi du, hor bieta bateko defensa egina zeukatela eta aukera izan du jarraipen hortan aurkitzeko Marko Todorovic saskiaren azpian. Deian ere berriz ere kantxara eta Kolon aurkira, orain antolatzaile Borg. Azkeneko partidatan ez Borgek, ez Deian Todorovicek eta Andiusicek minutu askorik ez zituzten, eta hor jokatu beharko dute, Bai, eta ikusita zer justu iristen den, Dominion Bilbao Basket demoraldiaren bukaerara, etxeko partidatan gehiegi behartu ditu, jokalari batzuk minutu asko jokatu ondoren, eta nik momentu batzuetan ez da gehiegi ulertu, orze dudelako, bai Andiusic, Borg eta Deian Todorovic minutu gutxi jokatu ondoren eta aukera gutxi izan ondoren, partidak irabazteko errotazio gehiago eskatu behar zaizkio. Baina hori entrenatzaile maniak dira. Bai, nik ulertzen ditu momentu batzuetan, saria eta zigorra noiz banatu eta baina ikusita nola dagoen taldea momentuetan ez dauka zentu gehiagirik. 5 segundu joan zaizkio Matxulisi. Ez du baloia garaiz ipini jokoan, beraz jabetza Dominion Bilbao Basketentza da. Real Madrid ez dago tenkatuta. Erlajatu xamarra ikusten ari gara, talde zuria orain arte. Bere lana, normaltasunez betetzen. Ondo orain Mumbrú, lastima berriz ere, Williamsek erasoan errebote hartu, ezin jokaldia bukatu, borroka bai, Sergio Rodríguezen eskuetara baloi hori, 3 biren aurka, zabaldu, Karrole zutitu, eta Karrolek beti bezala asmatu. Oiko eta gustoko jokaldia duelako, Estatu Batuarrak. Ze ondo banatzen duen baloia hor, Sergio Rodríguezek, etorri beharreko lekutik, etzen egokina Slaughter, Karrol baizik, eta erabakia zuzen hartu du Tenerifekoak, Karrolekin jokatuta. Kolon eta Borgekin ari da Sito Alonso unionetan. Mumbrú, behingo sartzen duen hortxe da, bazen garaia. 34 eta 20. Txapuren aurka, Neko gertu zeukan Argentinarra, baina hala ere aukera izan du hor. Urruti zegoen txapola ere, oso urruti. Berandu iritsi da. Orain Sergio Rodríguez bakarrik, ez. Bor eta Slaughterre babestu du ondo, Karrol, atzera Matxulisi, Sergio Rodríguez blokeo eskatu dio Slaughterri, eskubira egin, ondo Orkolon, bitan ondo, baina hor da bigarren aukera, kanpotik laburra izango da, ez, Uztaian jo eta baloiak erora, nahi ez genuen tokira erori da. Saskibarrura. Taulan ez dakit. Bai. Jote duen. Jokaldia etzen hau, baina bete-betean atera zaio Real Madrid. Deian, bitan pentsatu gabe, ezinan jarraitzen du, Noixonik ikutu, Sergio Rodríguezek hartu, berriz ere kontrasoan Real Madrid, gustoko duen jokoa da hori, Matxulis, defentsa kokatu gabe, Karrol leku honean dago ezarrita, eta hau, Real Madrid azten denean, 3 marratik, batez, bigarrena ez, 3, 4 jarraian sartzen, ez dago zereginik zoritxarrez. Utxartea berriro, Sito Alonso eskatu behar izan du, azkenek bi jokaldia Real Madridek, toki beretik abaitu ditu eta antera, Real Madridek mendean dauka errebotea eta hartara, kantxa zabalean korrika egin eta jokatzeko aukera izan da. Dagoeneko tartea zabaldu du markagailuan, haundi xamarra. Eta erantzuna datorren, behintzat lehiakor agertu da Dominion Bilbao Basket, 19 puntuko tartea da oraintxe eta 6. minutua bete baino ez da egin, Bai, porzentai txarrak errebote asko sortzen ditu, eta ondo airea zaintzen arlo hori Real Madrid saskien azpian, eta horrek ematen dio aukera, errebote arloan alde nabarmen izateko Real Madridentzat, 21 eta 9, baina akatz gehiegi egin ditu erasoaldi guztietan Dominion Bilbao Basketek. Bertan zen irukoa berehala, bertan bere utzi du Karrolek eta min hartu dor katilean. Atzera erori eta gaizki zapaldu du nonbait.
Eta arlaketa eskatu du, behala konturatu da, ez dagoela hor, jokatzen jarraitzeko moduan. Larria dauka, Bai, badoa zuzenean aldageletara. Bere gorputza beste ino baino beto ezagutuko du. Harin, Bai. Hori inork ez dio txistua eta damori jajo. 42 eta 23, hemen ikusiko du argia gor. Azpian sartu bertan zen orpoarekin. Nahi gabe, bertan zere konturatu da. Barkamen eskatu dio berehala Karroli. Eta Karrolek ikusi du ez dagoela jokatzen jarraitzeko moduan. Bertans, Monbruri eman, barkatu Urragiri, ez. Atzetik etorri eta baloia ikutu baino ez du egin Sergio Julek. Jabetza bilbotarrentzat izango da. Karrol ez egotea, naiz eta joklariak ez lesionatzea ez dugu atsegin, duei gabe albiste hona da. Dominiorentzat, iruko zeramatzan jarraian. Bai, ala ere ikusitan nolako plantilla daukan Real Madrid eta nola ari den jokatzen, badirudi gaur oztopo gutxi izango dituela, ez? Partidan agintzeko jarraitzeko, baino etorkizunari begira, ez? Karrolen lesioa nolakoa den. Baiz, Marilen ere zabaldu da beste zurrumurru bat, Turkiatik etorri dena, Nemanja Bjelica ezote den lesionatu, eta bi asterako baja ezote den izango. Kontuan izan, lauko finalrean Real Madridek Fenerbahce izango duela kantxa honetan, eta olako lesioak momentu honetan ez dira albiste honenak izaten. Lesioa balin bada larri xamarra pare bat azteko kontua da, Bai. Eta baina forra erezteko, justu. Ragi! Jaurti behar hor, Slaughter gainan zela, denbora gortuta. Lasso bosteko agokitu du. Sito Alonso ere bosteko itxurosoaren bilari da. Baina hor da aldea markagailuan, 19 puntu. Iul. Matxiulis, honek. Kanpatzori. Nozioni, errikidea aurkitu du hor. Uragirekin borrokan. Erre xamar, Errestasun izugarria dauka, buruz jokatzeko Urragi ez da oso trebea, defensako lanean, erasoan bai. Tanka behar dira ere bai, Bai, horregatik eta Notxionik hor nahiko azkar ikusi du, aukera bazukala genditzeko Urragiren defensa. Deian, bila eta bila ari da, baina ez du oraindikan aurkitu Irukorik. Iul. Eta jakina, Josean, beste behin asmatu ez, eta Real Madrid dagoeneko erasoan, posizio ondo landuta. Bai, horregatik ari da pilatzen hainbeste rebote, bikoizten momentu enten, eta bai, dominioen egina aurrean, ez dauka etekinik, eta gero atzera etortzen zara, ala moduz. Bai, dagoeneko 17 iruko egin ditu, Dominioen bilbasketek 3 bakarri sartzeko. Hau ere, normalean sartu eta bukatu barreko jokaldia zuen Ekolomek, ez dala gertatu, behi azerrez kanpatzo berriz, bakarrik, lehen beste ertzetik, orain eskubialdera jodu Argentinarrak eta kanpoan dagoen ekaitzat Pabioi Barrura ere bilakatu da, Pabioi Barrura. 50 eta 23. Lehen emandu datua azkeneko 3 partidatan batez beste 87 puntu. Atxen aldean dagoeneko 50, Gaur ere badirudi, espaldi madu Real Madrid makina gelditzen, kopurua ere bide urtetik joango dela. Badakigu, gaur Sito Alonsoren helburua zeitzen, partida borrokatzea hasieratik albaldi badaukera, baina gero bestela berreskuratzea sensazio onak, norberarenak. Taldea sendatu. Hori da, eta, ez dakit, konfiantza lortzeko aukera honik izango duen gaur, ikusita zein daukan aurren, baina, nire ikuspuntutik zerbait hobeto. Edo asko hobetzeko aukera badauka Dominio bilbasketek. Unika jaren atzoko emaitzak ere Real Madrid animatzen du dudari gabe, lider txarrapatzea, Bartzelonak agian eskertu dezake hori, Real Madridek helburua beteta eta gauza momentu honetan dauden bezala bukatu ezkero, badakizu horrek zesan nahi duen agian, Real Madrid lidertzan bukatzen badu, Unika jabigarren, Bartzelonak 3. Ustezko finalatariko batean ez dago Real Madrid Barcelona lehiarik. Ez, eta kantxa faktorea, kanporak eta guztian alde izango du Real Madrid. Kanpatzo minutuak aprobetxatzen ari da, aukera dauka gaur, azkeneko 8 puntuak Argentinar txikiak bere ganatu ditu. 6,75 marratik eta kontrarasoan.
Ez genuke esango kouztuko uzdenik, baina ia, Dagoeneko 10. puntua lortu du. Galduta dago Dominion, zoritxarrez, 24 puntuan gelituko da. Borjek falta egin behar izan dio berriro kontrasoan zetorren Kanpatzori. Eta zeharo galduta, lekutik kanpo dago talde bilbotarra. Handutxu izkendu eta Munburu itzuliko dukantxara Sito Alonso, geratzen diren 23 segundo hauetan. Eta betiko leloa Real Madrid ikorrik egiten utzi ezkero. Zer egin gutxi dago. Kanpatzo. Jul, ondo aurreratu dala ere Marko Todorovic. Lehenengo kontrasoa zuten hor eta pasea gaizki eman da. Eraso posizioan kokatuta dago berriro Real Madrid. Baloi asko manten ari da, Horretaz gain Bilbao Basket, honekin 7 dira. Jul, jaurtitza erabaki. Ez zegoen kokatuta oraindik Anes Lauter eta gainera denbora gainean zegoen. Hortxe bukatu da lehenengo zatia. 52 eta 24. 18 puntuko aldea. Eta ez dakit bigarren zatian alde honek ez dute duen gorago egingo. Orain arte ikusitakoaren arabera. Bai, sensazio oso txar banatu ditu Dominion Bilbao Basket, partia hasieratik, 23 puntu jaso ditu. Lehenengo laurdenean eta 7 bakarrik sartu eta geroztikan aldapan gora jarri zaio partida, bueno, pentsatzen dut oain aholku batzu jaso ondoren, agian psikologikoki landu pixka bat aldea, beste helburu motzak jarri, laurdenak jokatzeko. Eta hildo hortatikan eramango duela partida Sito Alonsoren taldea. Karrolek 10 puntu zituen, sartuta lesioa etorri zaion arte, eta geroztik Kanpatzuk beste 10 sartu ditu. Hoi dira saskiratzein nagusia lehenengo zatia. 52 eta 24 lehenengo 2 minutua bukatu direnean. Jardunaldi honetan, osasun egoera kezkagarrian iritsi da Madrilera Dominion Bilbao Basket eta hartara lehen zatian gertatu zaiona ikusi besterik ez dago. 19 puntu beti dira Bilbotarrak markagailuan Real Madrilen kantxan eta okerrena da, sensazioak hobetu ordez txarrera doazela edo mantendu egiten direla eta ez da bigarren zatian ze tankerako taldea ikusiko dugun. Madrid ere egia esan, bere lana betetzen ari da, partioa irabazi nahi du lidertza harrapatzeko. Eta ikusi beharko dugu era berean, zapalgailuan zenbateraino zapaldu nahi duen bigarren zatian. Ze daukan alde honekin uste dut lasaian zera jokatzeko izango dela kapaz. Hala dirudi ikusi ditugu gainaz hor bai Pablo Laso, Txus Mateo eta Zantabak, oso lasai, solasean, gehiegi arduratu gabe, ikusita nola dagoen partida eta ze aurkaria daukaten, bueno, oso mugatua iritsi da Dominion Bilbao Basket partida ontara. Baina nik zerbait gehiago espero nuen, oso lan gutxi izan dute epaileak orain arte, biuntasun izugarria erakutsi du, zenbakiak halakoak dira, ez dago raipatzekorik, estatistikari begira bakarrik balorazio kontuan zenbatzeko aldea dagoen, 76 eta 13 puntu bakarrik lortu ditu talde guztiak. Behatzi falta Real Madridek, bat gehiago Dominion Bilbao Basketek. Atzo jokatutako partien emaitza Valentziak etxean irabazi egin zuen, larri antzera bukaeran, Sevillak ez usteko eman zuen lidertzan zen Unikajari irabazita eta gainera jetxirako postuatik irten da honen bestez Sevilla. Fuenlabradak ez usteko eman zuen Laboral-Kutxari irabazita, Laboral-Kutxa momentuz laugarren postua oso urruti dauka, Valentziak irabazi zuelako. Juventud ere garaie Gipuzkoa Basketen aurrean eta Gipuzkoa Basketek 7-8 minutu baino ez zituen jokatu hasieran eta gero deseginda bukatu zuen. Real Madrid irabazten ari zaio Dominion Bilbao Basketi eta jokoan ditugun beste bi partidatan Murtzia etxean galtzen ari da oraingo Andorraren aurka eta Zaragoza eta Barçaren arteko norgehiagoka nahiko berdindua lehenengo zatian. Atzoko emaitzekin Valentziak harrapatu egingo du Dominion Bilbao Basket gauza duen bezala ikusita eta laugarren postua Valentziarrentzat izango da. Azkeneko txampa gogorra da beti eta aurrez egindako lana ona izan da orain arte Dominion Bilbao Basketentza, baina orain erregaia falta dute Sito Alonsorenek eta hori nabarmentzen ari da azkeneko bi astetan bereziki. Estudiantesek kantxan egia esan, azkeneko txampan hor egon ziren partidura iritsi eta iraultzekotan, baina erregai falta somatu zen bereziki hurrengo astean. Santiagoko azkeneko laurden madarikatu horretan, Eta geroztikan aldapan bera dijoa, bueno, ikusteke dago, nola bukatuko duen denboraldia.
egiari soinezkio plangintza aldetikan ikusteet nahiko zuzen prestatuta zeukatela, ez? Hasieran ikusitan nolako aurre denboraldia betetzeko parada izan zuen Dominion Bilbasketek, oso zuzen hasi zuen denboraldia, lehenengo itzulian bikain, eta orain arte nahiko zuzen ibili da, baino badirudi Santiagotik onera buruz bidea bihurtu dela, ez? Denboraldiaren bukaera. Eta, ikusteke dago haindikan etxean zerbait ateratzeko kapaz izango diren, edo noraino, ez? Jatxiko den ikusita ze indartsu dauden atletikan datozen taldeak. Aste santuko gurutze hori bazterran uzten duen behingoz. Bigarren zati hasi da Madrilen. 52 eta 24, 18 puntuko aldea. Sergio Rodríguez dago orain jokoa antolatzen. Lehen zatian ez bezalak, Laso kaldatu egin du bostekoa eta baita ere Sito Alonso, izan ere Williams eta Marko Todorovic aldi berean daude hor kantxan, eta Todorovic kain zuzen ere hartu errebote hori Felipe Reyesen aurrean. Behingoz ez da gertatu normalean gertatzen dena, alegia Reyes guztien gainetik agertzen dela egora horietan. Marko, Mumbruri eman. Laso bere kantxaratu du Geixi Rivers, ez? Bazirudien orain arte aztuta zeukala hor aukian, eta hori bakarrik faltatzen jokatzeko. 12 joklari ditu. Aukeratzea zaila beraz. Baina bat galdu du, gogan izan, Karrolek bigarren laurdenean min hartu dela orkatilean, bihurritu handia izan du eta honen beste ez du gehiago jokatuko eta lesioagian larri izan daiteke. Raúl aurreratu da hor eta Rudi Fernandez kontrasoa bertan bera utzi du, falta eginez. Lan gutxi dauka Arteaga gaur. Falta gutxi, bitatzeko gauza askorik ez, partidua doan bezala doalako. Lagun arteko partida dirudi, ez? Orain arte ikusita, kiroltasunez ari da jokatzen, egia da. Baina ez du gehiagik behartzen Dominion Bilbasketen erasoaldiak, Real Madrileko defensa, orduan, zutik xamar ikusten ditugu, eta, menderatuta duka, ez? Madrilentzat pasa dituena pasa eta gero, FS menderatzen, behar baino kosta gehiago intzitzaion, eta tenkatu egin behar izan zuen, gaur berriz, lasei antzera dabil. Hor Baionen falta jaso du Latavius Williamsek. Eta esan beharrik ez dago, denboraldiaren puntu honetara iritsita, talde laburra duten taldeek fisikoki ondo egon beharrean daia. Aurrean egon behar dutenei aurre egiteko, sendoenei. Eta hori ez da zoritxarrez gertatzen ari Dominion Bilbasketen gainean. Justu xamar iritsi da fisiko aldetikan eta asko nabaritzen da lehenengo zatian aipatu dugu, ez? Defensako lan hori talde moduan ondo betetzeko astean zehar eta prestatzeko aurkariaren puntu hoberenak eta nun daude zaitasunak eta fisiko aldetikan oso ondo enberdezu eta hori ez da, egokitzen momentu honetan Dominion Bilbasketen. Raúl, punturik ez, bigarren zati hasi denetik, minutu terdi joan zaigu dagoeneko, bertan zen bila, hortxe da pasea, Aion irten da, Mumbru, honek ikusi du kanpoan zabalik zegoela Raúl, baina Raúlek ez du burutu iruko marrako alegin hori, Sergio Rodríguez, defentsa kokatu gabe, Aion, urratxa nabarmena. Jokaldia ondo egina zegoen, baina oso urrutian hartu du baloia Aionek, eta jetxi ordez, hor da egin duena, egin behar zuen alegia. Dominionen mesedetan. Txikizio bakarra darama Real Madrilek, Buruzizek lehenengo zatian egin dagoa. Mumbru, Rudi ikusi du etortzen, urreratu ondo, baina jokaldia bukatu ezinean beste behin. Eta Real Madrilen kontraso argia dau, atzera Rudi, hausartuko alda, kostazaio, erabaki hartzea. Eta duda muda horiek normalean hau ekartzen dute, asmatu ez. Ez daude otxuta ez, horrelako jaurtiketa egiten. Hau sartuko du, ez, hori ere ez. Eta errebotea, betiko printzia garrapatu du. Beti azaltzen den jokalari izaten da, ez? Felipe Reyes berriz ere eta dagoeneko laugarren lortu du. Gaur guztu dabil ez duelako egurra askori jaso, eta ordu hartara protestarik ez. Orain arte lasaiantzean, ari du, eramaten partida. Ez genuke nahi ez, horrelako tartea ikusi nahi markegailuan, baina 54 eta 24. 30 puntu goiti da Real Madrid dagoeneko. Atxenaldian 28 ziren. Raúl, sukalderaino sartu da hor. Inor ez da gertu, parean. Eta ondo bukatu du jokaldia. Bikekoak, lehendabiziko 2 puntuak.
Behar bada Real Madridek, ez dakit sistema lantzeko erabili dezaken bigarren zatia, ze dagoeneko egin beharreko guztia egin daukala, ematen du. Aion, 4 metrotik. Nik uste baiet, hortarako erabiliko dela, sistemak lantzeko, minutuak banatzeko, eta... Argia. Bozioko golpe izan da hori. Bai, bere aurka joan da, ez? Arrisku gutxi sortzeko aukera zeukan oraindik ez, baina hor Aionen irteera oso horra izan da. Raul Lópezik galdetu besterik ez dago, Seko utzi du lurrean. Pablo Laso, 3. aldiz jarraian sartu du lauko finalean Real Madrid. 3. irabaziko aldu, etxean jokatuko dutenez, boleto baditu, baina Fenerbahce izango du lehenengo topo. Eta Fenerbahce ondo ari da urte. Marko Todorovic, 6 metrotik. Biko saskiraketa. Denbora gainean zegoen, hartara jaurti barra zeukan. 54 eta 28. Denba kostatzen ari zaion, dominioni puntuak pilatzea. Aion, esku batez. Embarazorik ez zeukan, Sistemak lantzen ari dira, Mosketak, handikan etorri, zeharkako blokeo hori jaso. Partidak ez dauka erritmo gehiagirik eta ikusten ari gara nahi bezala. Kudeatzen duela, partida Real Madrid. Urnasitan sartu da Marko Todorovic, ezin zuen hortikan irten, eta paserik ere zaukan. Real Madrid aurretik markagailuan nabarmen eta geroz eta alde handiago lortuko te duen ikusteke dago. Aion goitik harrapatu nahi zuen Rudi Fernandez, baina pasea txarra izan da. Bertans, Riversen aurrean, Bertansek uste dut saskia ondoen ikusten ari den bakarra dela. Baina, 10. puntua sartu du eta bea da, hoberena gaur Dominion Bilbao Basketen. Bere izaerari utxita, vertikaltasun hori behin eta berriz. Bilatzen ari da aurkitu ere bai, orain aurkitu den bezala Rudi Fernandezek. Bizkarreko lesioa, erabaga indituta ez dauka, baina agian ahaztuta bai, neurri handi baten. Andjusicek, ez. Eta Marko Todorovicen falta erasoan. Hori zuzen ere zintasunaren falta da, errebotea ez baizukan harrapatzerik. Datorren astean jobetu Bilbora, eta hori bai irabazi beharreko partida, 4. 5. postuari begira bereziki. Baina hori datorren asteko kontu izango da. Gaurko bukatu berko du, Bilbao Basketek eta aste barruan gertatzen dena ere ondo zaindu. Gogoan izan gaur Herbel ez da hola kantxan. Eta ondo entrenatzerik ez duen taldea, gerora Real Madrid bezalako talde baten aurrean jokatzea, problema baino ez ditu, oztopa baino ez ditu aurkitzen. Reyes, hor ere, 3 gizonia gainean eukita, bukatu du jokaldia. Bai, ez dauka presio gehiagirik, horrek ere lasaitasuna ematen du eta oso eroso ikusten dugu, Real Madrid sistema guztiak lantzen. Errepikalian ginen murgiluta, ez dakik guzti gertatu den, baina baloia Real Madrid entzada berriz, edo saskirak eta egon da. Ez 30 punturen tartea berriz. 30 marrean zegoen, bai. Artea gabeak nahaztuko aldu partida. Ez, hor zerbait gertatu da, bai, saskirak eta egiten eta... teknikaren bat agian. Ez du ikusi, orain Arteagak deitu du bere laguntzailea eta Rudi Fernandez ere, hor kontu eske, baina agian Rudiren teknika izan ziteken. Hala dirudi, bai. Ikusita nola dagoen partida ez dut oso ondo lertzen, Errepikaldean ginen eta ez dugu zehatz mehatze gertatu dena ikusi, hori eskintzen ez duten artean, saluta gaude. Baina teknika egon da. Laso zen ez lasaitu. Eta orain berriz zure ez dut ezer ulertzen. Nik ere. Ez dut ezer ulertzen. Artiketa izan da edo ez da izan? Ez da izan azkenian. Non bai, baina jabetza Bilbao Basketentza da. Batira. Kolon. Epai batek erabaki bat hartu, besteak beste bat hartuta zeukan. Bitan aldatu dute erabaki hori. Eta gu jokaldia ikusi ez. Raul.
Ondo. Bai, teknika bat izan da Rudi Fernandez. Bai, Rudiri teknika seguro. Baina... Orduan zergatik ez ditugu ikusi jaurtiketa libre. Jaurtiketa egonda, baina ez dugu ikusi. Jaurtiketa egonda, hori da. Jaurtiketa egonda, baina ez dugu ez gertatu dena ikusi, ez da jaurtiketa libre hori teknikarena. Bai, hemen jokaldietan ikusten ari gara, ez falta teknika pitatu diotela Rudi Fernandez. 62 eta 33, 29 puntuko aldea. Aionen saskirak eta honen ondoren, Kolon. Bi antolatzaia galde berean ipinitu kantxan Sito Alonso. Baloi asko ematen ari zen Bilbao Basket. Andiusic, ezinean, kanpotik asmatu duten bakarrak Bertans eta Mumbrú izan dira. Marko, falta Rudirena izango da. Cambio en Real Madrid. Sienta Gustavo Ñorño. Entra Joanes Moses. Bienvenido en la guante de Ramón. Presenta Raúl. Aurtengo denboraldia ondo baliatzen ari da Marko Todorovic, Barcelona utzita Bilbon ematen ari den denboraldi hau. Baina taldea orokorki egin duen gizara, hau ere ez da bide lehen bezain txukun. Zer talde jokoa izanik, norbera distiratzeko ingurukoen laguntza behar du. Bai, fisiko aldetikan ere arazo batzuk izan ditu, ez? Nire ikuspuntutikan ritmoare galdu egin du. Eta gero izaten dira, ez? Momentu batzuk jokalariak ere ikusten duela, ez? Sasoi puntua galdu egin duela, ez dagoela, ez? Bere momenturiko berenean. Eta bere gorputza ere nola edoala zaindu beharrean ikusten duela. Ondo banatu duen Sergio Rodríguez jokoa. Borusisek berehala eskertu dio pase hori eman izana. Zuzabal, Tenerifekoak. Defentsa hautsi, baloia eskaini, erakutsi, baina kontrakoa. Pasea eman beharreko lekuan. Kolon. Horrez, behin eta berriz nahi du erditik sartu eta ez dauka horre biderik, Bai, hor jokalari altuak aurkitzen ditu, ez? Bere bidetxo hortatikan eta oso zaila bihurtzen zaio, ala ere hor desoreka bat ikusi du hor Kino Kolonek eta bere aurka jokatzeko erabaki hartu du. Utxartea dugu berriro, Madrilgo Kirole jauregian. Aste barruan Alex Mumbrú botatako hitzak ekarriko ditu gogora Josean. Ez du sinisten krisian gaudenik, hori aste artean bota zuen. Gerora, entrenamenduetan guztiekin lan egiteko aukerarik ez Sito Alonso, eta guk irakurketa positibo baino ez du atera nahi, egoera hau ikusita. Eta zera da, 18 garaipen hor dauela, inork ez dizkiola kenduko Dominion Bilbao Basketi orain arte, eta agian beste bat etorri daiteke, geratzen direlako jardunaldia jokatzeko, eta naiz eta egutegi zaila izan, sekula ez dakizut ze gertaliteken. Bai, eta horren jakitun dira jokalariak, ez? Gaur oso ondo egonda ere, Dominion Bilbao Basketen aukerak Real Madriden kantxan irabazteko, alakoak izango ziren. Bai, oina lurrean aukita, dudarik gabe. Noski, bai, horregatik handik uste ezin degula, eskor izan. Ondo Kolon eta Tobias Borge bukatu du kontrarasua, uste partiduko lehenengoa du bigarrena ezoatea da izan hori. Bai. Presioa ondoko marratik baloia ipini nahi duenean Real Madridek eta beira, 25 puntura jetxi du orain aldea Dominion Bilbao Basketek. Rudi. Baloia utzi besterik ez du egin. Bi pauso eman da. Eta ala ere falta eske. Baina oso errez hausten dute defentsa, barneraldi guzti horiekin. Ez da kapaz, ez da gai Dominion egelitzeko sarrera hori. Borusisen txapela jaso du Dejan Todorovicek. Saiatzen ari den arren, ez du helburua aurkitzen Balkanar gazteak. Rodríguez. Eko alan dauka Tobias Borgek. Borusisek pauso atzera, denbora nahikoa, ez. Errebotea Kolome jaso du. Borgekin berriz ere. Bai, eta ikusita, nola dagoen partida, ondo iruditzen zaitez. Jokalari
gazteekin jokatzea momentu hontan Sito Alonsok, ez, erabaki zuzena. Fisiko aldetikan Handi Suitxondo dago, Tobias Borgere bai, Dejan Todorovic ere lau moduan ari da jokatzen eta zergatik ez minutua pilatu. Baiz, orain arte 10 minututik gora batez beste etzera maten, azkeneko hilabetean. Hori ba, orduan, bueno, lehen aipatu dugu, ez, momentuak izaten direla, ez, zigorrak ezartzeko jokalariei, disiplina aldetikan joko arloan, ez, baino, ikusitan nola dagoen momentu honetan taldeak nik nuen oso ondo ulertu, ez, lehengo astean gertatu zena eta orain arte ikusten ari ginena, horregatikan zuzena, iruditzen zait, erabaki hau. Gaur jarraitzen dute kantxan hirurek. Handiusicek, Dejan Todorovicek eta Borgek, beste biak Latavius Williams eta Kino Kolom dira. Dejan, Slaughterrekin gelditu da, baina horrezin baloia ondo menderatu lehenengo pasea ematerakoan. Slaughterrek baloiak ondo zaintzen ditu. Agoneko partia honetan bi harrapatu ditu. Kolonek beste errebote bat. Orain ez du banatu nahi izan baloi hori, bukatu baizik jokaldia. Aurreko bietan egin duena, nahikoa zela esan dio bere buruari, eta hor bukatu behar. Ez diote falta egin eta behar ikusi daukera, ez, kontraraz hori bukatzeko. Ba, hause da Dominio Bilbasketen partzialik esanguratsuena, Bai, gogo gehien daukaten jokalariekin ari da jokatzen momentuetan, ez, askotan minutu gehiegi ez ditu izaten, ez, jokalari hauek eta... Gogo eta zama gutxiago. Bai, horregatik, eta ikusita nola zegoen markagailoa, ba, zergatik ez. 23 puntura, jetxi orainet, aldea Dominionek. Rudi Gatzera buruzizi, Rivers Kolomekin gelditu da, hor argiketa egin diote, laguntza etorri da ondo, eta Borgen iristerekin, ba, Rivers presaren presaz bukatu nahi zuen jokaldia. Zai zegoen Rivers, Borgeke alboko marra. Zapaldu du. Karrolen lesioak kalte haundixa marra egin ote dion Real Madridi. Agian horregatik kantxaratu du Casey Rivers, ez? Estatu Batuarrak segurenik ez zuen jokatuko, baino ikusita ze gertatu den Karrolekin, ba, erabaki du, ez? Bigarren zatian kantxaratzea. Eta hemen Garcia Ortizek ez dut oso ondo ulertu. Nik ere ez, Beste aldera bai. Egin duen keinua, baino neko garbia zen, ez? Real Madridentzat baloi hori eta badirudi zuzendu egin dutela. Bai. Segundu bat geratzen da, laurdena amaitzeko. Tarrigarriena da Rudik baloia jokoan ipintzea. Denbora, hau gezurra dirudi, Burusisek nolatan hartu duen baloi hori bakarri. Dejan Todorovic mina hartu hor, baina zutitu du Latavius Williamsek. Amaitu da hirugarren laurdena, 23 puntuko aldea dago markagailuan. Back screen for Latavius. For alley-oop, Dejan. Vale, o to shoot with Tobias. If we cannot shoot with Tobias, you play a pick and roll, green. Okay, Danilo here. Okay, vale, go. Bueno, hau dira Sito Alonso ematen ari den aholkuak erasoan jokatzeko, baina bi gauza gargi bota ditu txarto honetan, hirugarren laurdena amaitutakoan. Bat, helburua bete dugu, laurden batean aurretik bukatu dugu, 14 eta 19. Eta bi, izaera ere aldatu egin dugu eta hoberako. Horrela jarraitzea nahi dut azkeneko laurdenen ere. Eta berdin da azpitik 20-30 puntu batik gauden. Kontua da, orain laurden honetan egindakoa errepikatu beharrean garela berriz. Eta araze bostekoarekin, gutxien jokatzen dutenekin. Bai, pentsatzen nuen atzen aldean horiek izango zirela, ez? Aholkuak banatzeko konfiantza pixka bat, ez? Helburu laburra jarri, ea lortzen duguen hirugarren laurdena irabaztea, horrekin murriztu ingo du zerbait aldea markagailuan, eta bueno, jarraitu dezagun alde hortatikan, eta badirudi, ez? So egin diotela jokalariak, eta zuzenago jokatu dutela, ez? 14 eta 19 irabazi du laurdena, eta ikusitan nola zegoen partida, ez da gutxi. Horala ere txapela hartu du Latavius Williamsek, Slaughterren txapela injustu ere, eta bidara matza honen beste Real Madridek. Jul, minutu asko eserita olkian, bigarren laurdenaz geroztik, jaurtik eta gaizki, Petrala,
eta baloiak ies egin dio Slaughterri. Williams ere tartean zen. Arteaga erabakia hartzeko kosta zaio, Ba, normalean jokalariak... Ikusi duenean beste bazetorrelatzea orduan esan du, bueno, ba, orduan baloia Bilbaorentza da. Zain joten dira, noiz edo nun jo uztailean eta ondo kokatzeko, baina ez baldin badu jotzen uztailean oso zaila izaten da, erreboteak kudeatzea. Borg orain da antolatzaile Puria, bakarra, espaidago kolon, eseri egin du Sito Alonsok, Andiusic, Deianen pase hartuta, Borg, horre erdibitzeko aukerarik ez, eta Deiane kanpoti berriz ere saiakera ezinan jarraitzen du errebotean, holan nahi ere Latabiusek hartu du. Baloi eske bestaldean Dejan Todorovic, Borgek aldiz sistema, agindutako sistema, landu nahian. Falta Slaughterrek. Ba, ondo behartu du jokaldia. Pentsa, Burusiz eta Slaughter, eta barruan gizon bakarra du, orain Dominion Bilbao Basketek. Bai, eta badirudi horrela joango dela partida, lehen aproba txiki bat egin du Marko Todoroviczekin, eta orain Williamsekin bakarrik, hor esparru barru hortan, eta beste guztiak irekita, zabaltzeko defensa horiek eta aukera emateko, buruz jokatzeko edo jaurtiketak aurkitzeko. Ditzatean ditzen, Andiusic bai hor da, bertan zere bai. Minutu terdi, markegailuak ez aurrera ez atzera. Laugarren lorden hau hasi denetik, berriz ere Kolom kantxara. Borg eseri du, Sito Alonsok. Nekatuta egoteko motibo ez ditu, Dauko argarbi jokalia Kino Kolomek, Andiusic, Julekin geritu da. Pauso bat aurrera, ez, Slaughterrek baloia ikutu bai, eta eutsi egin dio barruan. Burusiz, falta jaso du, bertan zena. Euskal Saskioloiarentzat jardunaldi beltza. Aurten uste dut hirugarren laugarrian aldia dela. Jul, arrepena egin du Burusizek, agerpenean ari da greziarra puntuak pilatzen. Arraro egiten zen, Real Madriden jokatzen ez ikustea. Lesio txiki bat izan du eta horrek ere aukera eman dio bereziki Slaughterri eta kasuan kasu Merri bi jokatzeko. Bai, eta agian ondo etorri zaio, Efesen aurka jokatzeko kanporaketa hori ikusita nolako egitura zeukan, Ivkovitzen taldeak. Baina, bueno, horrelako jokalariak izateak aukerak ematen dizkio, Hala ere, gaur badiru disfrutatzen ari dela, Jonis Burusiz, dagoeneko 6 puntu lortu ditu eta minutuak pilatzeko ere aukera izan du. Deian! Amora gainan zeukan, baloia nola edo ala jaurti, eta daramatzan portzentajea, estadistika jaurtiketetan Deian eta Todorovicek, hobe ez aipatu, Bai, 7 jaurtiketa egin ditu eta hendikan punturik ez du sartu. Esan dizut, ez aipatzeko? Bai, aipatzeko zen. 78 eta 43. Matxiulis. Jul Slaughterren bila. Pase argirik ez daukatze, bertan zemarkaketa zorrotza da. Julek ara egin duen aur. Arresiaren aurkaio eta Arresia gainditu egin du Maokoak. 70 eta 43, Sergio Julek honekin, Real Madrid jokatutako partida guztiak jokatu ditu aurten 71. Aurrean egon behar duten taldeek 70 partidaren bueltan dabiltza demoraldiro, astakeri badala ere 71 partida jokatuta eta oraindik auskaloz, martxa honetan, NBA-an gertatzen den moduan, 82 ez ote daiteken iritsi. Batzuentzat eta fisikoak baimentzen dien artean, horrek ez dauka inongo eraginik izaten. Ez, fisiko aldetik nahiko ondo ikusten dugu, Sergio Rodríguez, zer esanik ez, beste Sergio, Llull, fisiko aldetik sasoi puntu berenean ikusten ditugu aurten, eta, bueno, esan duzuna, aukera badaukate.
partido mordo bat pilatzeko berendikan. Hirurogeita bat partida zergatik, Superkopako garaie, Kopako garaie, Euroligako lauko finalean sartu da beste behin. Liga oraindikan Euskalo noraino iritsi daiteken Real Madrid. Ez ote dituen aurrian lau txapelketa irabaziko aurten, ikusteke dago Matxioli Siruko marratik. Aspaldian Real Madridek gauzatu ez duen helburua, baina honekin dagoeneko 7 hiruko sartu ditu talde marildarrak. Hori bai, horietatik 3, ia erdia, lesionatu den Karrolek, bigarren laurdenean. Bragi, bostekoan irten da, 11. aldiz aurten, baina irten bai eta gero minutu gutxi izan ditu. Kolom, errebotea Williamsek harrapatu, Nozionik beste txapel bat ipini du eta honekin Real Madriden 3. da. Eta gerora falta Williamsek, ezinaren falta. Notzioni bai, disfrutatzen ari dela, ez? Desgaste fisiko aldetik ganon... Horrek erabakitu zen hartu du, Ustu xamarra, gaur ere 7 minutu pasatxo jokatu ditu orain arte. Defensa gehiegi tenkatu gabe, erasoari begira zerbait bai, eta bai lasai antxean, ez? Ikusten dugu. Garai esena eraman du nahi zuen lekura, dagoeneko bi garaikura urtengo demoraldian, eta demoraldia ez da bukatu. Nozionirentzat, Jul, indarrak beti soberan dituen mutila. Ze... Zuk ni baino egiago goratuko duzu. Bigarren partidan Efesen aurka, zenek irauli zuen, eina handi baten, ordurako Lan Petrola Efesen aurrean. Mutikonek, gizonek. Bai. Utxartea dugu kantxan, 6 minutu gutxi bera bera neurketaren bukaerara iristeko. Vamos a jugar directamente el 3 para Jon. Ikusten nahi garen partida honetaz gain beste biditugu jokoan, 30. jardunaldi honetan orain eguerdian, eta Barcelona zutik da momentu Zaragozan, atsedenaldian 7 puntuko aldea dute Xabi Pascualenek, Kairen kantxan, eta Murtzia ustebabeko ematekotan, izan ere galtzen ari da etxean Andorraren aurka. Andorrak mailari eutxi ingo dio, eta tira, atzo bi ezusteko izan eta gero, ez ote da hortxe 3. etorriko eguerdi parte honetan. Holako xea da, kirol hau? Agian bai, ez, bueno, gauz asko izaten dira jokoan, azkeneko jardunaldietan, eta badirudi Andorrak nahi duela, ez. Azkeneko partida irabazteko aukera baldin badu, erabaki, ez, mantentzea Endesa Ligan, egia da, nire ikuspuntutik aldaketak egin ondoren talde honek puntuzkotasun gehiago daukala, eta lasai bukatzeko aukera izango duela, ez, gaurko garaipena lortzen badu. Marili gorentxe jaso dugu albistetxo bat, eta Karrol aldagelan dago, dira begiratzen, bihurdura da, eta bihurdura sakona. Ez dakite zehaz-mehaz zenbaterako izan daiteke lesioa, edo larri izango den. Hori da jaso berri duguna Marildi. Oan izan, bigarren laurdenean lesionatu dela JC Karrol. Jule bien bitartean, berriro 30 puntu goitik ipini du Real Madrid, eta 5 minutu geratzen dira luzea, Geratzen den denbora egingo zaio Dominion Bilbao Asketi, berriro utxartea dugu kantxan. Bai, Sito Alonso eskatu du ustartea, ez, ikusita ze gaizki hasi duen, ez, berriz ere bere lana. He's thinking of our way to go back. If it's not my responsibility, I don't care, but I have to call foul because we cannot allow a easy coast to coast with Jul. Never. Never. Good job. Good job. Good job. Good job, Latavius. Good job. Some players are working very well, and we have to keep working now. Okay, Raúl? Keep working now. We are losing by 6 this last part of the game. Okay, we have to fight all the way. All the way. Primera jugada. 34 in. 34 in. So, más, up, screen. Ethan, in the first one, Pop, clear out, in the first one, without reversing the ball. Hirugarren laurdenaren bigarren erdian egindako lana Leiotik bera bota dute lehenengo erdi honetan, azken laurdeneko lehenengo erdi honetan, eta geratzen den bigarren erdi horretan, berriz ere, zutik ikusi nahi ditu lana bukatzen bere mutilak Sito Alonsok. Lortuko aldu, eskarmento dutenak ipini ditu kantxan, horragik enduta. Munbru ezik, bai. Beste guztiak aldatu egin ditula, ez zaio gehi gustatu, ez, handi zuitzen lana, eta horregatik anexeri. Bragik irukoa sartu du, 75 eta 48, Bragiren lehenengo 3 puntua dira. Hain justu ere partida
honetan, 10 minutu eman ditu kantxan, gehienak lehenengo laurdenean. Falta erasoan Nozionik. Egia den eta azkeneko 5 minutu baliatzen dituen gutxienez ondo bukatzeko. Dominion Bilbao Basketek. Ze 30 puntuko Belarrondokoa, historiako 6garrena zateken, bestela? Bai, aldea ari da, kuteatzen Real Madrid, ez? Nire ikuspuntutik aukera bat zeukan, ez? Areagotzeko aldea, baino zertarako ikusita nola dagoen partida, garaipena eskuartean dauka aspalditikan eta ez du gehiegi, desgastatu nahi, ez? Real Madridek ikusita epe laburrean zenbateko lan izango du. Orain pare bat aste, Europako kontuak baztertuta, baina zeharka begiratzen. Lauko final hori, Campazzo errebotea buruzek harrapatu, Williams du aurrean, falta agian Urragirena izan daiteke, helduta zeukan olan nahi ere Williamse, baina Urragi besoa luzatu egin du. Falta arazorik galar ez dago, bonusak eta gaur inongo garrantziarik gabe. Ez, gaur estadistikak ez dauka, ez? Zer esanik ikusita zenbateko nagusitasuna erakusi duen hasieratik Real Madrid, ez? Sensazioak, nik uste alde batean eta bestean. Ez zeukan lan erreza, Dominion Bilbao Basketek, baina aldi berean esan behar dugu Real Madridek ere, ikusita zenbateko adrenalina utzi duen bidean, ez? Euroliga hontan, ikusteke zegoen, ez? Nola hasiko zuen partida, baino partida errezagoa izan du. Nozioni bertan zekin, Urragiren laguntza, Nozioni gala ere baloiari eutxi, Campazzori eman. 4 segundu geratzen zaizkio Argentinarari, eta ez du horre irten bidea aurkitu. Jaurtik eta horren bidez, Kolon. Leianek zabaldu dior bidea, haren zaizegoen, jarraipenik ez da etorri, Raule kanpotik ez, errebotea Matxiulisek. Real Madridek ez du dagoneko sarraski handiagorik egin nahi, pausoan ari delako jokatzen, daukan bosteko honekin. Kanporana Campazzo, falta erasoan. Bai, ezin gelditurik ikusi dugu barnekaldi hortan, Campazzo. Alako baten erritmo aldatu du, eta noa zi joan. Ikusita nola dagoen partida oso zaila da, ez? Nakeldi zegoen hor Kolon. Zirkuloren barruan izan da. Bai. Zirkuloren barruan izan da. Bai, hor ikusi dugu argi. Hori eskatzen ari zen Campazzo, baina García Ortizik ez zio jaramonik egin. Raúl. Zikan zaien egin nahizundu, Nozioniren aurrean ezin, Paserik ere ez du aurkitu, Campazzo berriz, 75 eta 58. Aurreko astean 45 puntuan gelitu zen Zaragozako Kai, eta gaur ez da hor gelituko Dominion Bilbao Basket, baina ez urruti, Ez urruti. Marko Todorovic, buruz izen aurrean, buruz-buru jokatzeko. Ez. Azkeneko 5 minutu hauek. Bai, aspalditik ez dago tensiori partida. Ez alde batean eta bestean. Ez, Lasok agindu du, ez? Sistema batzuk lantzeko zuzenean eta lehen aipatu dutuna, ez? Partida bukatzeko. Horren aurrean, ez dakit batzutan partidak ez dut lehena bukatu behar. Italiargiak eta kitxa. Campazzo. Lehen adirazi dutena adirazi eta gero horre burra jaso egin du, Bai. Lau segundu geratzen izkio Real Madrilen eraso honi. Jule Kuruzizi, Julen Bila, pasea ez da iritsi, Marko Todorivicek harrapatu dulako baloi hori, Kolomi utzi, baterate bestera begiratu du Andorrakoak eta Campazzoren falta. Azkeneko 5 minutu hobe lehen baileen agortzen badira, Bai, nik uste azkeneko laurden hontan ere ikusi dugula, ez? Real Madridek zerbait gehiago estutu egin duela, bere jokoa, 30 puntura eraman duela berriz ere aldea. Uztartea eskatu du hor zerbait zuzentzekotan Sito Alonsok ez du ezer lortu.
Eta, bueno, aspalditikan amore manda ikusten dugu, ez? Dominion Bilbo Basket ikusita gainaz, nolako nagusitasuna erakutsi duen hasieratikan gaurko partidan Real Madrid. Gogoan izan Real Madridek honekin 14. partida irabaziko dula etxean jarraian aurten. Hori Unikajak baino ez du egin etxean, eta Lauakutxak ere partidu bat galduta denboraldi hasieran, geroztik 14, baina denboraldi osoan etxean galdu gabe bukatuko dute agian fase regularra bai Real Madridek eta agian Unikajak. Real Madridek hau ikusita seguru baiet. Noski baiet. Eta jakitun dira, gainaz momentu hontan aukera izango dutela, ez? Endesa Ligan lidertari eusteko eta horrek kanporak eta guztian kantxa faktorea alde emango dio. Iazko plangintza aldatuta, azken baten emaitzek agintzen duten kirol profesionalean, garbi dago planifikazio aldaketa horrek orain arte mesede egin diola Real Madridi. Ze helburu guztietan sartuta dago buru belarri. Pablo Lasok eskarmento handia dauka, ez? Jokalari moduan eta bai entrenatzaile bihurtu zenetikan ere. Eta nik uste dut ikusita gertatu zitzaion iaz nahiko garbi zeukala, ez? Ezin zala berriz ere errepikatu. Gero lauko finala irabazi edo ez, beste gauz bat izango da. Baino gutxienez baliebide guztiak eta indar guztiekin iristea badezpada ere hobeto. 26 puntuko tartea dago markagailuan, denbora gutxi geratzen da bukatzeko neurgehiagoka eta gogoan dezagun aurten gehienez etxetik kanpora 26 puntu nun hartu zuen Murtzian. Orain dela hilabete, 3 hilabete. Karrasirik egin beharrik ez dauka gaur, Pablo Lasor. Chapu cerca y backward. Vale. We press from Half court, shoulder shot, 32. Vale, bien, en ataque. Vais al puño directamente. Giannis aquí, con Chapu en esquinas, Sergi y Jonas. Puño directamente, ¿de acuerdo? Venga, vamos chicos. Hau ikusita, ematen du partidua Pablo Lasoen talde galduta aukala. Ez dugu aukerarik izan, ez? Beste aldeko uztartzea entzuteko. Baina, Zito Alonsok eskatu du, ez? Argi eta garbi uztartzea zerbait hobetzeko. Hirurogeita hamasei eta 50. Florentino Pérez lasei antzera eta Jon Xabier Dabalillo berriz jakitun, zer daukan esku artean, baina kezkatuta ere bai, ze jakina beti ere horrena ematen duzu eta bapatean hau iristen da, eta karo, zale esatu dute, hau normala da, bai, jakin dezazuen, gauzak normala da direla hauek, gertatzen ari den guztia gertatuta. Talde laburra eta gainera arazo fisikoak behar ez den momentuan iritsi da. Eta norberak ere planifikazioa beste modu batean egiten du. Bilbao Basketek indartxo hasi nahi zuen denboraldia, ze hor bai, garaipenak pilatu behar zituen lehen bai lehen, gero estualdiak ez iristeko eta hori ere onartu behar da, Josean? Noski baietz, eta uste baino gehiago lortu ditu, ez? Garaipenak denboraldiaren hasieran eta horrek eman dio aukera, ez? Denboraldi bikaina betetzea orain arte, eta ez hori bakarrik, ez? Sensazioa banatu ondoren inor gutxi espero genuen, ez? Hain goikaldean egotea jokatuta Dominion Bilbao Basket momentu hauetan. Gaur laugarren postua galdu egingo du, baina berdinuta egongo da jardunaldiaren bukaeran Valentziarekin, baina Valentziak gogoan izan, joaneko partidan 6 puntugatik irabazi ziola Dominion Bilbao Basketi eta aberaxe orokorrean hobea dauka momentu honetan, eta gogoan izan 2 aste barru Valentziara egin barko dutela injustu ere Dominion Bilbao Basketeko jokalariek. 78 eta 52, aurtengo denboraldian bigarrenez 26 puntu beti bukatu etxetik kanpora Zito Alonsoren taldeak, eta agian ikusitakoa baino gutxiago izan da azken emaitza. Real Madridek zapalgailua gutxi zapaldu du eta partidua nahi zuen lekuan izan du une oro, kontrolpean. Bai, badirudi tramite bat izan dela, ez? Bai Real Madridentzat eta bai Bilbao Basketentzat ikusita. Hor da Herbel, Bai. Ez du jokatzerik izan. Bizkarreko arazoak direla eta. Gaurkoa bukatuta, datorren astean, larun batean, Joventut hartuko du etxean Dominion Bilbao Basketek eta hor agian, eta espero ezagun ala izatea, gauzak onera egitea, Josean.
Espero ezagun bai, bueno, ikusten ari gera, Juventuteko taldea ere justu xamari izten ari dela, egia da, agian fisiko atletikan zerbait hobeto. Lau garaipen baino ez bigarren itzulian, Horregatik esaten dut, orduan hor borrokalaz izango dute, nire ikuspututikan sorpresak izan dira, bai Juventuten denboraldia orain arte eta dominio inguru basketena, eta, gutxienez hor, partida hon bat ikusteko aukera izango dut. Partida hori datorren larun batean ikusal izango duzue gurean, eta igandean berriz Gipuzkoa Basket eta Iberostar Tenerifferen artekoa. Momentuz besterik ez, 26 puntuik bera bukatu du markagailuan gaur Dominio Bilbao Basketek Real Madrilen kantxan, lidertzara upatu den taldearen kantxan. Gero arte. Aio. Hemos hecho buen trabajo y hemos conseguido lo que todos queríamos, que era